A ver, eh, bueno, kaixo, eh, maiten naiz eta, bueno, proiektua aurkesteran ator, eh, nire proiektua, bueno, izenburua, pornografia gaur egungo eziketa seksuela. Eh, galdera bezala ez, eh, luzatu nahi dut, ez, zergatik. Eh, zergatik pornografia eta jo, ba, ba, hemen iratxe gilen esaldi batekin gelditu naiz, e, ikaste eta familietan seksu esiketarik buruz hitzeiteko prestakuntza ez dagoenez, nerabek pornografiaren bidez harreman emozional eta seksualen inguruko informazioa bilatzen dute. Esaldi horrekin geratu naiz, eta jolin, e, da, ez esan dezakegu, e, e, guk ez dugu hitz egiten gure semelagekin no, gure gure ikaslekin pornografiai buruz, eh, sexualitateari buruz, baizik eta pornografia buruz. Orduan, e, pornografia zer da? Pornografiak e, morboa sortzen du zergatik? Ez ezaguna den zerbait talako, ez? Eh, e, sexua gaita bua izan da, beti danik. Orduan nik uste tor e, kutsuak, kutsu erligiosoak, edo, edo gaizki dagoela, edo lako kutsuak beti hor gelditzen gelditu zaizkigu, eta, eta seksua txarra da, eta pekatua, iz, izatera izan pasa da, ez? E, eta pornografiarekin, ba, nik uste hor, hor gai sakona da, oso sakona da, e, uste, et, e, Ez ezaguna da, eta oso eskuragarri dago. Oso eskuragarri dago, baina gaina ez dago, ez dago modu modu batean bideratuta, ez? Unik e, proiektu hau e, pornografia noinarritu naiz, pues, e, e, ondo bideratzeko, ez? Eta pornografia e, ere, erabili nahi dut, pues, e, jo, ba, ez seksu ez baliabide gisa, ez? Ba, ba, pornografiari alde positiboatea edo edo pues pues hori balia bide bezala, ez? Orduan, eh jo helburu batzuk eduki ditzazkegu eh pornografiarekin, ez? Pues pues oso ezaugarriak ezagututa sakondu, e, pornoaren munduan sexismoa salatu, e, e, pornografian irudikatzen diren genero rolak zuntxitu, sexu feministaren ikuspegi erakutsi. bueno, e, oso interesgarria iruditzen zait e, e, gaia oso sakona eta oso komplikatua, orduan, nik uste eta hirugarren e, eta laugarren irugarren eta laugarren maia, maia guentzat baina e, aurretik gurasoekin bilaren gonuke. E, erakutsiz nola planteatuko genuke gaia, ez ziru ditzen zaien beraiei, e, nola landu, e, pues bueno, pixkat beraien adostasuna, ez, edo, adostasuna ez bada, bah, jakin dezaten, ez? Orduan ba, ba, metodologia, ba, nik uste mina, ez, edo jubi da edo, pues, haber bere joiz zer dakiten, eta, eta nola zer dakiten, eta ze, zeiru zei zaien gaizki dagoena, eta, eta nola bideratu, nola aldatu, nola zer egin pues, guzti hori, jo, pues, ez dakit nola esan, pues, eh, aldatzeko irten bidea bilatu, ez? Pues, ez dakit horrekin txartean, hor ba, ba, baditut batzuk, ez? Pues, eh, 50 sombras de grei pelikula ikusi, haber ziru si zaien, hor paper ezberdin daude, de, haber dituzten, eh, gero terminologia ondo adierazi, ondo erakutsi, ondo, ez dakit ondo, bai, ba, momentuan erabili behar den hitza erabiltzea eta ez edozein zein momentutan, ez? Gero, bai jarriko nukela, eta hemen dakat, e, pornografiaren irudi bat, e, pues adibidez irudi hau, ez? Haber ze, ze sortaratzen, sortarazten dien beraiei irudi hoi, ez, e, realista da, nea, ea uste duten, pues, pues, zer sartintzen, sentituko luke neska, o zer sentitzen duen argazkiko neska, que, e, pues, ez dakit, beraien, beraien berai, berai, iritzia, ez, beraien, ze beraie porno ikusi dutela, pues, bueno, e, argi dago, ez, o, o bueno, hori pentsatu nahi dugu. Orduan ez dakit nik uste, e, proiektua hortik bideratuko nukela, eh, e, pixkat e, tabuak tabua eta ta taldeon ta atera edo eziketa moduan, eh, antizorgailuen gaia sartuko nuke pixkat, eh, pos bueno, gaixotasunak, eh, joko solako Ez dakit, olako proiektua, ez oso da, eta hoen bos minututan adieraztea oso komplikatu edo bitzen zait. Eta, bueno, pues, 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 hau da, nere, nere, nere proiektua, eta oso luzea eta oso sakona, eta barkatu ez. E, bueno, egiten zait, zait. E, buen, Mi esker.